Jose Mari Esparza, Fermín Ezquieta, Lourdes Errasti, Fernando Mendiola, Fernando Mikel Arena, Emilio Majuelo, Josu Txueka, Nerea Pérez, Amaia Kobas, Gema Pierola, Rubén Martínez, Edurne Beumont. Persona hauek guztiek modu batez edo bestez parte hartu dute gure saioan, Hezurren memoriaren saioan. Persona hauek, historialari hauek, jakin dute informazioa biltzen, sistematizatzen, argitaratzen. Eta ez bakarrik guk Hezurren memoria egin dugunok, herritar guztiok zor handi bat dugu persona hauekin. Beraiei esker, beraien lanari esker, gure ganaino iritsi baita galtzerik ez dugun memoria hori. Gaurko gure saioan, horietatik 3 izango ditugu. Emilio Majuelo, Fernando Mendiola eta Nerea Pérez egongo dira gurekin. Lehendabizi kontatuko digute, frankismoak berak eraiki zuen errelatoari aurre nola egin behar izan zioten, zein zen relato hori eta nola egin zioten aurre, gaur egun Nafarroan memoriari dagokionez zer nola dauden gauzak, eta batez ere aurrera begira haien amets eta asmoak zein diren. Ongi etorriak, Fernando, Nerea, Emilio, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta batez ere eskerrik asko 32 programa hauetan eskaini diguzuen laguntzarengatik. Ze izan ere ezin zen egin zuek egin duzuen ekarpena egin gabe. Beraz, hori zor genizuen eta ja esana dago. Baina gaurko saioaren helburua da nagusiki ezagutzea historiografiaren ikuspuntutik non gauden momentu honetan, nondik gatozen eta aurrera begira ze egitasmo dauden eta pixka bat nondik joko duzuen datozen urteotan. Baina hasiko gara hasieratik. Programak beti historiari begiratu dio, iraganari begiratu dio, eta kasu honetan berdin hasiko gara. Fernando, zurekin hasiko gara, ongi iruditzen baldin bazaizu. Behin gerra bukatzen denean, eta ja pixka bat egoeraren jabe egiten direnean kolpistak, hasten dira beraiek ere eraikitzen beren relatoa, ezta? Zer nolako errelatoa eraikitzen saiatzen dira momentu hortan? Bueno, errelato hori batez ere izaten da egindakoaren apologia. Batez ere justifikatu behar dute, egin dutena justifikatu eta horretarako dago bideratua errelato hori, ezta? Azken batean egiten dena da planteatu errepublika garaia izan zela nahasmena, iraultza eta batez ere erlijioaren aurkako erasoz betetako garaia eta beharrezkoa zen ordena mantentzea eta beharrezkoa zen altzamendua, ezta? Eta hori da pixka bat horren apologia. Horren barrenean estalita gelditzen dira hori lortzeko egon ziren bideak, ezta? Batez ere errepresioarena. Gerra jakina zen, baina errepresioa estalita gelditu zen eta naiz eta horren apologia egin, modu kuriosoan, aldi berean estali egiten da egindakoa. Esaten da Nerea relato eraikitzen dela kontatzen denarekin eta kontatzen ez denarekin, ezta? Gauzak izkutatzea ere badala relatoaren parte bat. Zer uzten dute agerian nabarmen, zer izkutatzen dute? Ikusten du Fernandok esan duen bezala, izkutatzen dena argi dago, ez? Orduan gerra garaian gertatutakoa, gerra garaian eta baita ere frankismoaren lehen urteetan eragindako errepresioa izkutuan geratzen da. Azken batean horrek nolabait zalantzan jartzen duelako edo zalantzan jar dezakelako erregimen berriaren eta estatu berriaren nolabaiteko legitimotasuna eta zeren gainean eraikita dagoen, ez? Hori nolabait estaltzen dena eta agerian geratzen denean, uste dut eta Fernandok esan duenaren hildoan edo arian badela garaipenaren apologia edo Fernandok esan duen bezala apologia edo garaipenaren errelatua. Garaileak, Espainia berria eta onaren errelatu hori eta hori goraipatzea eta hori azpimarratzea eta hori nolabait, bereziki lehenbiziko urteetan, inkluso ikuspuntu heroiko batetik, orduan. Ze ondorio du horrek jendearentzat? Zer relatoak beti dakar gero praktika politiko eta sozial bat, ezta? Ze ondorio praktiko du jendearentzat? Hombre, errelatuaz beste ere ze egoeran eraikitzen den eta ze egoeran zabaltzen den errelatu horrek
bide gutxi uzten du bestelako errelatu bat bilatu eta plazaratzeko, orduan, isultasunaren momentuan, errepresioaren momentuan ez dago tokirik bestelako errelaturik, Adibidez, gure kasuan, familiarteko memoriak aztertu edo ikusi izan direnean ahozko testigantza jasotzerakoan, jendearen ganduen eragina isiltasuna. Isiltasuna eta beldurrari izkutatzen dena eta argitara ematen dena gehitzen baldin badiozu, jendearengan batzuentzat beldurra, beste batzuentzat zalantzan ez jartzea. Nolabait nahasketa bat dago ematen den errelatuaren eta kontestuan beran bizi den egoeraren artean. Ze tresna erabiltzen du erregimenak errelatu hori konsolidatzeko? Erabiltzen du eskola, erabiltzen du prensa, zer erabiltzen du? Dena. Erabiltzen du dena, zeren urte oro badira egun markaturik batzuk, oso ondo markaturik, justu jende guztiari irabazle edo garaipenei oroi arazteko zer gertatu zen. Hau da, armada zati baten estatu kolpearen ordez begira zer gertatuko zen iraultza edo kriston beldurrak sartuak zituzten jendearen gan, Orduan, erabiltzen dute dena, jaiak, propaganda, zuk esan duzun bezala, eskola, prentsa, eta baita ere represioa. Dena ideologikoa da. Azken finean bere errelatuak beti eskutatu duena izan da gauzak zergatik eta nola izan ziren. Hori ez da inoiz azaldu eta normala den bezala, haiek ez zuten asmorik ere inoiz ez dute izan hori kontatzeko. Ze paper jokatzen dute historialariek, suposatzen dut regimenak berak izango zituela bere personak regimenekoak unibertsitateetan eta bar. Ze paper jokatzen dute beraiek? Bueno, hau askoz sakonagoa da esaten duzuna, zeren berez gai hau desagertuta dago ikerketetan, baina fascismoaren garaipenak ekartzen ditu beste gauza asko. Erakunde zientifikoen administrazioa eta ardurak beti haiek izan dituztelako. Centro Superior de Investigaciones Científicas delako horretan eta baita ere unibertsitateetan. Baina ikertzen zen azken gauza zen justu errepresiorena. Jakin nahiko nuke, pixka bat harrigarria egiten zaidalako, hemen gertatzen dela diktadura batenpean, logikoa da pixka bat marrazten ari zareten egoera, ezta? Baina kontuan hartuta milaka errefusiatu genituela, horietatik zirela jendea zera intelektualki oso prestakuntza handikoak, jakin nahiko nuke ezote zen sortu atzerritik beste historia bat, benetan gertatutakoa kontatzeko bidea. Bueno, atzerritik sortzen dira bi motatako ekimenak esan genezake, alde batetik batez ere atzerritarrek eta batez ere mundu anglosaxoian eta sortzen da hispanistak sortzen dira, eta hor bada jentea gerra eta errepublika garaia pixka bat aztertzen duena, baina azterketa hortan eta gutxi gora bera kokatzen dute gerra kruzadaren diskursotik aldentzen dira erabat eta errepublikaren inguruko politiken eztabaidaen harira kokatzen dute gerra, baina horietan errepresioaren gaia agertzen da, baina agertzen da aztertu gabe eta bere benetako dimensioak ere azaleratu gabe, Eta gero baita ere badaude errefusiatuen testigantzak, baina dira askotan testigantza parzialak eta berriro ere zaila izaten zen azken batean politika guzti horri bere ikuspegi orokor bat jartzea eta baita ere oinarri historiografiko edo zientifikoekin horri ekitea. Baina horretarako desde luego kezka badago eta alegina badago, baina da errealitate parzialak batzutan. Nafarrora etorriz, Emilio, bai kontatzen da pixka bat, aparte atzerritik dauden kontakizun hauek, baditugu beste batzu, Salas Larrazabaleta aipatzen da ere Antonio Lizarzak, bere memoriak, konspirazioaren memoriak. Ze esan genezake, Nafarroan nagusiki momentu horretan haiek idazten dutela beren historia? Haiek idazten dutena da frankismoaren eta gerraren bertsio bat.
Justu errepresioarena ez daukitzen. Ez badago olako kasu berezietan, aipatu da Aierrarena edo Galo Birgerena, baina azkenean ikerketa sakon bat ez da honetaz egiten askoz berandu arte edo berandu izan arte. Baina bere errelatoa bai haiek oso gustora ibili ziren hori kontatzen, Martínez Bande edo aipatu duzun Salar Larrazabal, edo Antonio Lizarza, edo Jaime del Burgo, edo olakoak. Eta beste asko, Feliz Maiz, eta, bueno, hor daude. Baina errepresioa mesedez hori ez da existitzen ere. Ez da existitzen, memoria gutxi baldin badira argitaratu gabe, adibidez Rodeznoren kondekoak, edo kondearenak, horretan ere ez da diaia esera aipatzen. Orduan errepresioarena berez tabu, gai tabu bat izan da, haientzat ere zen ez darak hori kontatu. Unibertsitatetan, 1980 arte gutxienez ez dira olako gaiak poliki sartzen. Orduan, ez da frankiste kontatu dutena bere historiaz, baizik eta gero transizio ospetsu honetan gertatu diren gauzak. Eta horietako bada, transizioak hor bere bizkarrean daraman bere motxilan, justu gai hau bazterturi gelditu zela iritzi publikoaren eztabaidatik eta baita ere unibertsitate sistematik. Eta hori da. Nerea, noiz dator haustura Nafarroan, noiz hasten da kontatzen? Hor daude, bintzat guk entzun ahal izan ditugula, bi elementoa. Jimeno Juriok bere garaian egin zuen lana herriz herri, ez dakiz ze puntutaraino den hori haustura puntua, edo berak egindako lanaren ondorioz gero sortzen den Nafarroa 1996, La Esperanza al Terror liburua edo. Hor dago haustura, hor hasten da kontatzen ja era sistematikoagoan, edo lehenagotik dator. Esan duzu batak bestea dakar, ez? Eta lotuta daude, nik uste dut ere hor, 70. hamarkadan, okerez banago bukaeran, lehenbiziko exhumazio goiztiarren mugimendu bat egon zen senideen partetik, importantea da nik uste dut azpimarratzea, zelako garrantzia duen ikusteko, Paloma Aguilar bezalako aditu batek artikulu bat idatzi duelako horren inguruan garrantzia emanez, ez? Orduan abiapuntu bezala importantea da, dudari gabe, Jimeno Juriok egindako lana herriz herri testigantzak bilduz, oinarri bat da Altafaiak gerora 80. hamarkadan egin zuen lanerako, eta nik uste dut Nafarroan represioaren gaiak lantzerakoan eta ibiltzerakoan Altafaia dela oinarri bat, eta horren gainean jarraitzen duzu ikertzen, zehazten, osatzen, baina beti dago oinarri hori. Bizi izan zenuten hori, Fernando, prozesu hori, liburu horren sortze prozesua? Ez, nik ez noan bizi izan, ez. Emilio, zu? Ni bai. Nola izan zen hori? Hitz egiten da auzolanaz, jende asko mobilizatu zela, herriz herri jende antolatzen zela, nola izan zen hura? Horrela, zuk aipatu duzun bezala. Beno, historia polita da. Egunen batean horretaz ere norbaitek idatzi beharko zuen, nola egin zen errepresioaren historiaren historia.
Eta, suertatu zen Luzuriaga enpresako bi persona, Jose Mari Esparza eta beste bat. Eta gero, azken finean 4 personen artean, Jimeno Kutxitako informazio itxel eta erraldoiaren jarraituz edo horren gainean jarraitzeko, plan bat egin zutela, eta oso ondo atera zen gauza batzuengatik lehenengoa. Lehen aipatzen genuen bezala, publikoari begira ez egoelako iaia ezer. Jimeno Jurioren garaian, Punto y Hora Euskal Herria aldizkaria zegoen, oso ondo zegoen, eta hor berak artikulu asko zegoen, baina azken finean da, prensa bat, aldizkari bat, bere papera bete zuela, baina gero bere material guztia Altafallako taldean, erakunde honetan edo elkarte honetan utzi zuenean, 4 persona hauei buratu zitzaien hildo horretatik jarraitzea. Garai horretarako zegoen fusilatuen elkarte bat, eta elkartekide horiek oso haserre zeuden Justu Sala Larrazabalen azken liburuarekin. Zeren berak aipatzen zuen galera demografikoaz, eta hilketaz eta asesinatuaz ez zuen hitz egiten. Eta ni horitzen naiz oso haserre zeudela. Baita ere, agian ez da jakina izaten, baina Diario Navarran, Salas Larrazabal, general historialari honi, kriston esparrua eman zioten bere ideiak eta bere ikerketak hor azaltzeko. Gutxienez 3 horri oso egunkaritan argitaratu zirela. Jendeak agian ez dakina da, dozenaka gutun bidali zizkiotela Diario Navarrako administrazioari eta ez zutela iaia oso gutxi argitaratu zuten, gutun horiek dena protesta. Azaltzeko horrekin, helburu horrekin jendeak idatzi zuelako. Orduan, hor dena nahaztu zen eta baita ere Sala Larrazabali erantzuteko nahian, edo asmo horrekin, egin zen plangintza handi bat, 4 persona hauek egin zituzten, eta kontaktuan jarri ziren hildakoen famili askorekin, baina askorekin, eta gero ditu zituzten zenbait historialari. Azken finean, Angel Pascual agertu zen eta idatzi zuen atal bat, eta nik uste dut beste batzuei dei egin ziete. Baina ez zuten hori egin nahi edo zuten ikusten proiektu hori. Eta hortan, ni oso sartuta izan nintzen bereziki metodologia aldetik, jendeari esan geniolako nola egin behar ziren gauzak. Alde batetik, artxibategitan egon behar nola informazioa jaso, eta hori antolatzaileekin bat eginda horrela joan zen, baina 100 persona izan ziren. Zeren liburuan agertzen diren iaia, ez dakit, 180 bat, baina jende asko ez zuen sinatu nahi. Esaten zuen, hau da nire ekarpena eta anonimoki lan egiten dut. Ez zen beldurrarengatik, baina ez protagonista ez izateko edo lako, baina azken finean lan pila egin zen eta aprobetxatu genuen justu ere gobernu zibilian sartu berria izan nintzela eta hor elkarte guztietako informazioa ni jasotan dituen eta denon artean egin genuen zera. Eta nik uste dut ondo atera zela alde batetik oso liburu kolektiboa delako. Eta kolektiboa izateaz gain baita ondo bideratuta izan zelako. Parrokietako artxibategietan, prensa dena biratu zen. Noski, gaur egun artxibategi gehiago aurkitu ditugu eta informazio gehiago, baina garai horretarako oso interesgarria izan zen alde horretatik. Eta bigarren asuntoarengatik, jakina, Nafarroan 2008 bat afusilaturik izan ziren persona horien artean bakarrik 34 edo 36 epaiketa baten bidez izan ziren afusilaturik edo akaturik. Orduan, imaginatu 2008 kasu horietan ezin izango zen informazioa jaso. Baina garai horretan oraindik lehenengo edo bere garaiko familikoak bizi ziren edo oso fresko zuten lehenengo belaunaldiko personak.
Eta hori oso interesgarri izan zen, azken finean, liburu horretan egiten dena da ahozko historiaren ariketa garbi bat. Zertan nabaritu zen hori, alde batetik publikoari begira kriston arrakasta izan zuela, zeren nik kalkulatu nuen, iaia 10.000 ale saldu zirela, eta orduan hori banatuta izan zela, eta gero bestalde batetik gauza asko eta gordin esaten ziren han. Eta ez genuen ez da protesta minimo bat jaso, edo epaitegira joan beharra, horrek frogatzen du, edo nire aburuz ondo frogatzen du gauzak metodologia aldetik ondo eginak izan zirela. Gero izan dira gauzak, edo lakizet, falta direla aspektu batzu, hori normala da. Baina liburu hori da historiografia honetan benetazko mugarria. Emilio, aipatu digu azpimarratu du ahozko iturrien garrantzia, ezta? Nola liburuan testigantza asko eta asko jasotzen da. Baina jakin badakit, historialari batzuk bezala reparoak dituztela, benetan ahozko iturri horietatik jasotzen dena, zer den bizitutakoa, zer den entzundakoa, pixka bat alea eta lastoa desberdintzeko batzutan problemak egon daitezkela. Nola bizitzen duzu zuek ahozkotasunaren iturri hori? Hombre, lehenik eta behin, ahozko iturriek eta ahozko historiak euren metodologia du, eta ahozko iturriak lantzeko, sortzeko eta haiekin lan egiteko metodologia bat dago. Orduan, metodologia dagoen heinean, metodologia jarraituz gero, lan egin dezakezu ahozko iturriekin eta gainera informazio asko, mota askotarikoa eta anitza ematen duten informazio iturriak dira. Orduan, are gehiago horrelako gaiak lantzerakoan batzutan dituzun iturri bakarrak dira. Eta orduan horietaz baliatu behar gara. Pentsa dezagun, orain gerra zibilaren eta gerra osteko gara ez hitz egiten baldin badugu, baina frankismoa aztertu nahi baldin badugu, frankismo garaiko errepresioa. Ahozko iturriekin lan egitea ezinbestekoa da horretarako. Orduan iturriekin lan egin behar da, ongi lan egin behar da. Iturriak eta ahozko iturriek ematen diguten informazioa kontrastatu behar dugu. Baina adibide bezala, guretzat oso interesgarria izan da, behintzat niretzat historialari bezala, elkarrizketatzen duzunean edo alaba oso gaztea zen edo oso txikia zen alaba bat elkarrizketatzen duzunean, agian bilatzen duzuna testigantza horrekin edo elkarrizketa horrekin ez da datu zehatza. Ez da data bat, ez da izen bat, baizik eta gertatutakoaren memoria nola iritsi da alaba horrengana eta nola bizi du gaur egunean. Hori ere informazioa da, eta horrek ere informazioa ematen dizu. Hori egiten ari zarete, era sistematikoan orain, edo ahozko iturrietara jotzen duzue lantzen ari zareten gaiaren arabera. Badago lanildo bat orain Nafarroan esate baterako gelditzen diren seme-alaba apurroiei elkarrizketak egiteko horiek gordeak izan daitezen, edo planteatu diozu zuen buruari gai konkretu bat ikertzea eta gai konkretu horrekin erlazioa duten ahozko iturriak erabiltzea dituzue. Nik uste dut biak direla, batzutan ari zara gai bat lantzen eta gai hori gehiago lantzeko eta osatzeko, esatu duzu, ahozko iturriak landuko ditugu edo bagoaz elkarrezketak bilatzera, baina noski gu saiatzen gara alden heinean errelatu horiek jasotzen eta testigantza horiek jasotzen, hain zuzen ere zuko kontatu duzunarengatik, ezta? Geroz eta gutxiago edo testigantza gutxiago jasotzeko, eta orduan horiek ez dira galdu behar, eta gu aldugun herrian saiatzen gara horiek lortzen eta jendea animatzen bere testigantza ematera eta guk ahozko iturri horiek edo ahozko historia hori jasotzera. Azken batean bai da guretzat lan bezala, baina baita ere elkarrizketatuentzat memoria hori gorde dezaten, nola baita. Orduan, biak saiatzen gara egiten eta testigantzak jasotzen jarraitzen dugu, beti ere testigantza emateko prest aurkitzen ditugun pertsonak baldin badaude noski. Suposatzen dut, Fernando, honek eramaten gaituela memoria historikoaren fondo dokumentalera, ezta? Zer da fondo dokumental hori? Fondo dokumental hori jaio zen 2011an sortu zen, jaio realitatean, 2012an jarri zen martxan, ezta? Baina 2011an ja sinatu zen akordio bat Nafarroako Parlamentu eta Nafarroako Unibertsitate Publikoen artean, hain zuzen ere, fondo dokumental hori martxan jartzeko. Akordio horrek ere, azken batean edo akordio hori lotuta dago urte batzuk lehenago parlamentuak hartutako akordio batekin, ezta? 2009an uste dut izan zela edo
Bueno, eta orduan, ze jarri zen martxan? Jarri zen martxan proiektu bat, batez ere bere unibertsitate publikoan eta bere zutabe nagusia izango zen, eta bada, datu base bat. Datu base bat, nun jasotzen diren errepresioa mota ezberdinak jasan dituzten personak. Eta hori da pixka bat zutabea, eta horrekin lotuta hasi ginen informazioa biltzen, bazen jentea pixkat hurbiltzen zen eta informazioa ere uzten ziguna, eta baita ere nireak aipatu bezala elkarrizketak egiten. Eta hori dela eta 2012an jarri zen martxan. Ze zerbitzu eskaintzen du? Eskaintzen du herritarrentzat, familiarrentzat, historialarientzat, ze zerbitzu eta nola eskaintzen ditu fondoak? Eskaintzen duguna da, hor dagoen informazio guztia, iaia. Zeren informazio guztia publikoari begira ez dago ezarrita, zenbait kasutan oraindik ziurtatzeko ditugun zenbait datu, eta garrantzitsua baldin bada kasu horiek ez dira ikusten. Ikerlariek guri eskatuta hori zerbitzu hori egingo genieke, baina bereziki publikoari begira, instituzio edo erakundeetako arduradunei edo elkarteei eta hor dagoen informazio guztia. Informazio horren artean ez da bakarrik persona afusilaturik izan den baten informazioa, baizik eta lotuta dagoena, justu informazio horrekin lotuta dagoen iturriak. Hau da, nun eta aurkitu dugun dokumentazio eta informazio hori. Noski, datutegi batetan ezin dugu informazio guztia jarri, entziklopedia bat ez delako, baina persona batek ikusten badu hor bere familiko bat errepresaliaturik izan dela, eta hor ikusten baditu ze iturrietan oinarritu garen hori justu esateko, aukera du artxibategi horretara edo beste fondo dokumental batetara joateko, eta handik informazio gehiago bere persona maitatu horretaz jasotzea. Konbatienten fitxak ere badaude, ezta? Ez dakizu zenbat ustekabe eman duten fitxa hauek gure artean. Jende askorentzat ez ezaguna da beren aitona-amonak zertan aritu ziren, aitonak nagusik. Eta hor konsulta egin eta ariak sortzen dira. Bai, baina zerbitzu hori gaur egun oso ondo antolatuta dago. Zer posiblea da baita argazkiarekin eta guzti informazio hori jasotzea. Fitxa guztiak ez daude, baina ia guztiak bai. Eta hori oso interesgarria da. Oso interesgarria da, ikusteko zein persona joan ziren, zein motako persona ziren, zein agertzen da bere fitxa personala. Batzutan iruzkin batzuekin interesgarria izan daitezkeela. Kasu horretan voluntario forzoso adibidez, fitxa batetan agertzen denean, olako kontraesana edo kontrajarria den zentzu edo termino agertzen da. Horrek esaten du Frankoren aldeko asko gutxi, batzu baino gehiago joan zirela, voluntario forzoso, eta orduan hor zegoen idazkariak ondo, ala gaizki pentsatuta, idatzi zuen horrela, voluntario forzoso.
Nerea, behin liburua, komentatu dugun liburua argitaratu ondoren, badugu inpresioa gertatzen dela halako loraldi moduko bat, ezta? Agertzen dira lan monografikoak, mota guztietakoak, eta gaur egun dugu lan pila bat historiadore askok egina. Nola dago panorama gaur egun? Esan nahi dut, ikertu daiteken guztia ikertuta dago? Edo oraindik badaude zera ilun batzuk, momentu ilun batzuk, oraindik ere landu behar direnak? Inoiz ez dago dena ikertua, eta beti daude gaiak, eta beti daude gai berriak eta aspektu berriak ikertzeko. Orduan nik ez dut uste, ez eta ere gerra zibilaren garaian eta gerra osteko garaian dena ikertuta dagoenik inolaz ere. Oraindik badaude agian errepresioa hitz egiten dugunean eta errepresioaren aspektu gordinenak agian ikertuenak daudenak eta oraindik daude gauzak zehaztek eta ikertzeke zentzu horretan, baina beste errepresio modu asko dago apenasari buruz ez dakigunak ezer. Edo behintzat ez direnak aztertu analisi eta interpretazio sakon bat egiten. Oraindik asko dago ikertzeko nahiz eta badirudien ezetz. Entzun dugu eta behin baino gehiagotan emakumeen kontrako jazarpena dela igual lantzen zailenetarikoa, ezta? Nolabait jazarpen horrek izan zituen formengatik edo emakumeak gorde egin du berarentzat eta eraman du kasu askotan berarekin, ezta? Hori azken aldientan bai atera dira liburu batzuk, emakumeek eginak eta emakumei buruzkoak. Buruan dut, esate baterako Gema Pierolak egin duena frankismo ondorengoa, edo Amaiako Basek egin duena Ezkabako emakume laguntzaileen inguruan. Nola dago gai hori? Emakume historialariek eta emakumei buruzko lanak? Hasiak daude eta egin diren lan guztiak ekarpen oso importanteak izan dira aspektu horretan. Hala ere, nik uste dut, bete beharreko hutsune bat dagoela eta aurreko egunean justo zerbait anekdotikoa gertatu zitzaigun, baina emakume republikar edo emakume bati buruzko historia bat kontatzeko edo hitzaldi bat emateko saiatu ginen errepublikar emakume represaliatuak guk testigantza jasotakoei buruzkoak bilatzen eta ezen bat ere erraza izan. Eta hori zerbaitengatik da. Dudari gabe, egin diren lanak eta egiten ari diren lanak hutsune hori betetzeko egiten dute eta hasi dira hutsune hori betetzen zorionez, ez? Baina nik uste dut lan horiek jarritako azitik abiatuta edo oinarri horretatik abiatuta oraindik badagoela asko egiteko. Gai aldatuz, Fernando, nola ikusten duzu Nafarroa inguruko beste herrialde eta beste zonalde batzuekin konparatuta? Aurreratuago gaude, gai honi dagokionez, ikerketa gehiago egin da, hobeki kokatuak, hobeki ezagutzen dugu gure historia, edo ez. Nola ikusten duzu Nafarroa? Konplazentzia ez da bide lagun ona, ezta? Baina hori esan da, nik uste balantze nahiko positiboa dela. Nahiko positiboa izan zen hasiera batetik, lehen Emiliok aipatu du bai Jimeno Jurioren ikerketa bera eta gero Altafaiarena estatu mailan lehendabizietarikoak izan ziren eta erreferente bat argi eta garbi. Eta geroztik gaur egun arte, ezta hainbat gaietan eta errepresioaren mota ezberdinetan ere erreferentziazko ikerketak. Zer azpimarratzekoa da hor, argi eta garbi, hori egin dela Nafarroan, unibertsitate publikoan, historia ikasketak egin ahal izan gabe. Eta horrek zer esan edo zer esaten digu, askotan egin direla beste unibertsitateetan egondako jendea, edo unibertsitatetik kanpo, baina formakuntza historiografiko sakonarekin, ez da, bigarren hezkuntzako irakasleak, tesi doktorala egin duen jentea naiz eta jakin gero unibertsitatean zailtasuna izango zuela gero lanean aritzeko, ez da. Orduan, nik uste panorama nahiko dela argi eta garbi posizio oso honean gaudela. Eta, lehen orain aipatu dugun ere memoria historikoaren funtsa dokumentala ere, estatuan dauden datu basen artean
pues, osatu denetakoa da, ze hain zuzen ere, ez bakarrik eraildakoengan jarri duelako fokua, ez da, baizik eta errepresio mota guztietan, ez da, eta hor sortu dugu kategorizazio bat, eta hainbat gai daude oraindik asko falta dela, osatzeko, baina behintzat ikuspegi oso zabalarekin egin da. Eta bai, nik uste konplazentzian gehiegi erori gabe, baina ongi gaudela bai. Nori begiratzen diogu guk Irrikaz? Jo, beira horiek nola dauden, zer egin duten, ze proiektu duten, gu gustora guretzat nahiko genukena. Emilio, nori begiratzen diogu? Ni bereziki Alemaniako egoera ezagutzen dut, eta ez dugu ezer egitekorik alderaketa batetan. Guk gauza asko aurreratu dugu, baina dudari gabe, kanpoko egoerarekin ezin dugu alderaketarik egin. Ezin da. Baina iritsiko da. Seguro, zuen sasoia saututa. Zer du Alemaniak? Suposatzen dut, egin duten horrek gero izan duela ondorioa gizartearen beraren pentsamoldean, ez da? Ez dadin errepikatu. Modu sintetiko batetan ezin da erantzun, baina nik oso modu telegrafikoan esan da ere, nezita zaila izan, nik izango nuke hor dagoen eskuindarrek lotza historikoa dutela. Espainian ez. Orduan ezin dute onartu, hor gertatutakoa eta bereziki Alemaniako gobernu batzuek, naziek hain zuzen, egin zutena atzean utzi, baztertu edo existituko ez baliz bezala horako jarrera bat hartu. Orduan eskuindarrek esan nahi dut alderdi konservadoreak, kristaua eta abar luze bat, eta kapitalista eta dirudena, eta nahi dugun bezala. Gai honetarako ez bapatean, baina ekimen partikularrei edo erakundei edo baita zientifikoi profesionalei kasu egin die, edo dinamika batetan sartu ziren eta gauzak egin dira. Hemen borrokan egon gara, beti, orain arte, borrokan hau ez zelako existitzen edo ez zela tratatu behar. Haien artean Nafarrako PSOEk. Zer hauek, 80. hamarkadan ez zuten honetaz ezer hitz egin nahi. Eta ez da persona batek esaten zuela edo beste batek ez, bere aktetan, bere batzordetan hori aipatuta dago, eta orain liburu, ez dute zer asmatzen, liburuetan horia bilduta dago, esan ez, begira akta horretan zer esan zuen persona honek eta besteak, eta Urralbururekin, gobernu buru zelarik izan genuen esperientzia oso txarra izan zen. Orduan, alde hortatik Alemanian, ez dut esango Inglaterran eta Frantzian ere gehiago, sensibleak izan dira gai honekin. Espainiako eskuindarrek ez dute lotsarik. Ez dute lotsarik. Ez dute hau onartzen. Ez dute onartzen, armadaren zati batek erregimen demokratiko bat asaltatu zutela eta akatu zutela. Ez dute onartzen. Agian zerbaitengatik, bestarengatik, finean, aitzaki moduan erabiltzen diren horako diskursoak eta relatoak. Baina hori zen gertatu zena, hori bakarrik ez, horri inguruan gauza asko gehiago sortatu zela bai, baina asuntoa da hori. Hemen, erregimen demokratiko bat, bertan bera bota zutela, eta hori horrela da, ez da onartzen. Edo gutxienez horren ondorioak ez dira ateratzen. Alemanian bai. Elur zuri harri gardena uri zoztu arrain geldiak gauaren ostean gaua argia non dagoen larruaken hau babesten begiak kliska bat markoa
Mira, nonbait utsunea ikusi baldin badugu, Fernando, ikusi dugu agian divulgazioan. Ikusi dugu lan bikainak egin direnak, batzutan liburu izugarri interesgarriak hasita buka, baina gero kosta egiten da hoien berri matea. Jendeak batzutan ez du idatzi denaren berri, filmatu denaren berri, hor dago haustura bat. Nola bizitzen duzu zuen lanaren divulgazioa? Egiten duzu zerbait bereziki egituratua ateratzen diren liburuak gero ezagunak izan daitezen, eta nola ikusten duzu hori divulgazioaren kontua? Bueno, nik uste hemen gauden hiruak eta oro har Nafarroan historialariok, oso ohituta gaudela herriz herri biltzera eta hitzaldiak ematera, ezta? Osea, nik uste divulgazio lan alde batetik divulgazio lan handia egiten da. Baina noski badira, hainbat erronka eta hainbat gune ere pizka bat, oraindik zailak edo zeinetan gutxi aurreratu den, ezta? Bata oso lotuta dago espazioekin. Espazioek ez baldin badute garrantzirik, orduan hor ez da ezer gertatu. Espetxea bota zen eta hortik pasatzen zara, orain badago monolito bat, ezta, intsumisioaren inguruan, baina espazioak ez baldin badu ezer esaten, orduan jenteak hortik pasatzean ez du ezer ikusten batzutan. Ez baldin bada memoria partikularra, pribatua, familiarra edo soziala propioa duelako, ezta. Orduan esparruen inguruan eta memoriatokien inguruan politika ausartago eta askoz aberatsago bat egin izan balitz, orduan divulgazio lana askoz errezago izango litzateke, ezta, egunerokotasunean. Eta beste bat da hezkuntza. Hezkuntzan ere ahalegin handia egin da eta esaten denean, institutotan gauza hauek ez dira irakasten. Hori ez da guztiz egia, ze badira bigarren hezkuntzan irakasle asko sekulako lana egiten dutenak honen inguruan, baina beti ere modu voluntaristan, eta beti ere material propioak sortzen. Ze falta da hor, argi eta garbi, nolabaiteko kurrikulum ofizialean gai hauek zentraltasun bat izatea. Aurrepauso batzuk egin dira, baina oraindik falta da. Ze azken batean, irakasle askok gauza oso interesgarriak egin duten, baina gaur egun Nafarroako hezkuntza sisteman posiblea da urte asko ematea, bizitza osoan, DBH bukatu arte, edo batxilergoa edo lanbide heziketako zikloak bukatu arte, eta urte guzti horietan ez izan hemen gertatu zen sarraskiaren berri. Eta ez jakin hemen gertatu zen sarraskia, Europan gertatu den sarraskirik latzenetako bat izan dela. Eta hezkuntza sistemak ez du hori bermatzen. Naiz eta, esan bezala eta azpimarratu behar da, oraindik irakasle askok oso lan interesgarria egiten dutela hortan. Unibertsitateen artean, baduzuen nolabaiteko koordinaziorik edo kontuan hartuta batzutan hemen errepresaliatu batzuk ihes egin dutela, egon direla beste herrialde batzutan, eta agian ikerketak gurutzatu daitezkela. Badago koordinazio gunerik zerbait? Badugu harremanak, beste tokietako historialariekin eta unibertsitateekin, eta toki hurbilenetatik hasita, edo Zaragoza, edo Euskal Herriko Unibertsitatea, eta beste tokietako unibertsitateekin ere, Ongi, bukatuko dugu, bukaerara iristen ari gara, aurrera begira jarriz. Pixka bat, ametsa ingo dugu pixka bat, hemendik 10 urtera, Emilio, zer egoerarekin amesten dugu, non egon nahiko genuke 10 urte barru? Zoralari bezala, nire ametsa da, orain arte, ikusi edo konsultatu ezin izan ditugun artxibategiak konsultatzea. Adibidez, Artzapezpikuarena eta Guardia Zibilarena. Hori izango zen nire ametsa. Badago 3. bat, Polizia Nazionalarena. Hori izango zeuna. Zergatik ametsa? Azken finean, Nafarroako kasuak zerbait adierazten badu da, ikerkuntzaren ildotik gauza asko egin direla ez bakarrik ikerkuntza arloan, baizik eta politikoki, sozialki eta arlo guztietan. Horrek esan nahi du ikerkuntza funtsezkoa dela gauzak ondo abiatzeko eta gauzak ondo bideratzeko. Eta horrek, bizita horiek edo konsulta horiek
hori bermatuko zuten. Konsulta horiek balia bidetuko zuten, edo albidetuko zuten, beste garai hartako errealitatearen arlo batzutara iristea. Eta hori da nire ametsa. Hortan ere Alemania ezberdina da. Zeren zerbitzua, doainik eta batzutan etxera bidaltzen dizute. Eta ikur dezakezu, iaia nahi duzun guztia. Nerea zure ametsa, Nerea lotutago ez horren beste dokumentazio edo artxibategi zehatzekin lotuta, baina bai kronologia berriei heltzea eta frankismo betean sartzea eta errepresioaren jarraitutasunak ikustea, aurpegi guztiak ikustea eta aztertu eta ikertu ahal izatea. Horretarako, Emilioren ametsa betetzea funtsezkoa da, baina bai, kaso izango litzateke gaiak, kronologiak eta frankismo betean sartu ahal izatea eta ikertu ahal izatea. Eta baita ere, Emiliok esan duen bezala, transizioa, eta transizioari heltzea nolabait. Eta orduan zentzu horretan ikuste dut hurrengo pausoa dela edo etorkizunari begira, ez dakit hurbila edo urruna, baina erronka nagusienetako bat. Fernando. Bueno, badirudi eskaileran goazela, ezta? Eta orduan biak funtsezkoak eta nireak ere eginda, nik uste batzutan historialari bezala eta baita ere gizartean horren latza izan zen frankismoaren errepresioa, zen askotan irla bat bezala ikusi dugu, ezta? Eta batzutan erabili izan da frankismoarekiko kritika oraina legitimatzeko, ezta? Eta azken batean oraingo errepresioak eta injustiziak pixka bat estaltzeko, ezta, batzutan. Eta orduan nire ametsa litzateke, azken batean izango litzateke frankismoaren errepresioa kokatzea errepresioaren eta zigorraren historia luze batean, ezta? Zeinean ez da hutsetik abiatzen, lehendik ere baziren, zigor sistemak eta espetxeak normalean beti izan dira oso krudelak, garantismoa askotan izan da, erderaz esaten dena, papel mojau, eta azken batean ikerketa guzti hori, gaur egunean ere eraginkorra izatea, gaur eguneko gertatzen diren bidegabekeriak salatzeko eta giza eskubideen pixka bat defentsa bermatu ahal izateko orain ere. Baina, hori ere lortzeko ezinbestekoa litzateke Emiliok eta Nereak aipatu dutena. Oso ongi, pues ona iritsita, eskerrik asko Emilio, Nerea, Fernando, placer bat izan da. Placer bat izan da programa egitea, eta batez ere zuekin izan dugun harremana beste kapitulo batzutan. Eskerrik asko. Urrengo arte. Norbaitek ez da